Julio Otero kazetariari entzunion elkarrizketa batean, minbizia zuela esan ziotenean, dardarka hasi zela. Ezin zuela kontrolatu. Ordurarte, beldur dardarak metafora bezala ulertzen zituela, baino ezetz, literala zela. Gorputzeko zelula guztiak panikoan sartu izan balitzaizkio bezala. Ohikoa da minbizia diagnostikatu berri duenari zer esan ez jakitea. Niri minbizia diagnostikatu zidatenean musukoarekin gindoa zen, kaletik. Eta beste pertsonen begiak irakurtzen nituen. Begirada asko maitekorrak zian, goxuak, gertukuak besarkatu egiten duten begiaiek. Beste asko ordea, izu terrore begiradak zien. Edo are okerrago dianak, erruki begiradak. Zer esan gaixo bati, ez badakizu zer esan, ez esan ezer. Julia Oterok ere zion, bere lagun batek esate ziola, ni hemen nago, nahi badezu hitz egingo dugu, nahi ez badezu ez dugu hitz egingo. Sarri hori da onena, egote hutsa. Min, bizi, Inurriren podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi, ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkitu, podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Kaixo ikusentzule, dagoneko ez diozute zuen burua galdetuko zer da Inurri, baino hala ere esan egingo dizuegu. Inurri talde txiki bat gara, neka ezina gara, intsektuak bezala urrat txikiz eta apalez aurrera dihardugu, minbiziaren akonpainamentu, formazio eta divulgazioan ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik. Minbizia lehen pertsonan bizi dugunei ahotsa eman nahi diegu, eta bere garaian guk diagnosia jaso gendunean ikusi edo entzutea gustatuko litzaiguken podcasta egitea da gure asmoa. Eta bai, punk gara, pink baino gehiago, minbizia ez dalako arroxa, marroi ikaragarria dalako, baino baita bizitzaren zati bat, hazi kaka egin erditu ala hiltzea den bezalaxe. Eta gaurko atalean, landuko dugun gaia da tribua eta paziente onkologikoaren komunikazioa. Horretarako mai honen bueltan ditut Gorka, Nerea, Maite eta Marta. Eta eskatuko nizueke denoi Gorkatik hasita labur-labur zuen buruak aurkezteko. Bai, nik ni irakasle eta ikertzailea naiz medikuntza eta erizaintza fakultatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, Leioako kampusean. Medikuntza ikasi nuen eta ikerketa munduak edo deitzen zidan, ezagutu nahia, gauzak zergatik gertatzen diren, gaixotasunak zergatik gertatzen diren, edo nola funtzionatzen dugun, eta hortik abiatuta, kontaktua egin nuen fisiologia saileko laborategi batekin, eta horra zin nuen ikerketa. Gaur egun, elkarlanean nago, fisiologia sailetik abiatuta, beste hainbat sailekin eta ospitaletako zerbitzu ezberdinekin, eta tribu bat eraikitzen ikerketan beste minbiziak eta bere tribuak hobeto ulertu ahal izateko. Nerea? Ni Nerea naiz, eta ustailan bakuntza egin zidaten, ze mamografia bat egin, eta karzinoma duktal in situ bat diagnostikatu zidaten. Eta saneten bezala ustailan bakuntza egiteaten, mastektomia egin zidaten, eta bakuntza berean rekonstruzioa. Prozesu hortan nago, orain tratamentu hormonala hartzen nahi naiz, ez dut beste tratamenturik hartu behar izan. Eta, hortxe, prozesuan oraindikan. Maite? Maite naiz, Nafarroako herri txiki batean bizi naiz, eta aurten minbizia izan dut, linfoma bat izan dut, eta ia semeak izan zuen. Momentu honetan nago, prozesua ez dut bukatu,
oraindik asko falta da zait. Berez linfoma sendatuta dago, eta dena ongi dago, nire gorputzen, baita semearenean ere. Baina, ni orain ari naiz rekonstruitzen ere nire burua, nire gorputza, eta emozioak, saiatzen ari naiz emozioak ordenatzen, aurre egiten, eta kontziente izaten zer bizi izan dugun etxean, eta horrekin bizitzen ikasten, hortan nabil. Marta? Bueno, ni Marta naz, eta, niri ia solentzerok ekarri zidan minbizia, bai. Eta, ni ondino, nire prozesua nahiko luza izan da, eta ondino guztiz hartuta. Gaur adibidez, ospitaletik nator, radioa hartzetik, ez? Eta, nik eukinun bai, kimio, bie bakuntzak, eta bain nago kimio eta radiogaz. Eta, kriston marroia da. Hiruak amak zeate, Nerea, Maite eta Marta, eta amatasunan inguruan askotan entzuten dugu Afrikar adagio bat edo dagola esaten duna, ume bat hazteko tribu oso bat behar dela. Eta ez dakitzuei baino niri iruditzen zait, minbizia transitatzeko ere beharrezkoa dela tribua. Zuek hori nola bizi dezute o nola sentitzen dezute? Bai, ni hori, hasieratik superargi neukan, eta, ni jaso nuenean berria, lehenengo eta behin, egin nuen audio bat, nire tribuarekin. Eta esan nuen behitu, bi berri dekot, bat ona, eta beste bat ezain ona. Bat izango da, bi egun barru eskonduko garela, bikot eta biok, eta bestea da, ezkontzen garela, minbizia deko dalako. Orduan, pak osoa, irabazi dut, eta orduan egin behar dut, kimio, bakuntza, prozesu guztia, ez? Orduan eta bidali diot, hori, nire tribu hori. Eta imaginau, omertu hartan, eta gaina izan zen hori, inozenten eguna. Eta, klar, lehenengo eta behin esan duen, aizue, ez da inozentada bat, baina behitu, zuek egiteko, zeni oso garbi neukan, nire jendean, nire ondoan egon behar zala, ze oso gogorra izango zala. Zuek, Maite, Nerea, bizi izan dezute tribua, sentitu dezute gertu, tribuaren beharra? Bai, nik zarantzi gabe hasieratikan garbi neukan kontatu egingo nuela, zer gertatzen zitzaidan, eta Marta bezala lagunei baita ere WhatsApp bat bidali nien, eta batipat zuzenean hitz egin nuen, eta familian ere esan nuen. Baina ni hasieratik kontziente izan itzan, horrek bazuela niretzako ere arrisku bat, ez? Kontziente izan itzan, kontatzeak, aurrean izango nuen pertsona, lagun, famili, edo kalean esagun, kalean topatzen nuen esagun horren aurrean, zanetena da, harren reakzioa ere, ez, asumitu behar nuela, ez. Nik hori hasieratekan ikusi nuen, eta netzako hori bizipen garrantzitsua izan da. Egia orokorrean, jaso dudala maitasuna izugarria, ikusi dut zema jendek maite naun, baina, ostras, beste pertsona batzukin ere gogorra izan da, egoera oso deserosoak pasa ditut, ezakit, behin pertsona batekin, ni hon izan berari konsolatzen, ez? Barkatu, ez naizela hilko, lasai, ez? Hori ere gertatzen zaigu, bai, eta erreakzioak, esateizkizuten gauzak, nik garbi neukan kontatu behar nula, baina, hori ere, alderdi hori ere hor dago, ez? Hori dena pasain behar da. Horri buruz badaukagu gure inurrin rankinak egitea eta pila bat gustatzen zaigu eta itzengo dugu aurrerago hortaz. Inurriren tribuan parte zeate baita, ze ekarri dizue zuei inurritegi txiki honek? Niri adibidez, batez ere, zure spoiler guztiak. Ze, ni, supere... audio hori behin bidalita, nik dekot familian Lasarden, eta laguzu batek esan zidan, behitu badau, elkarte bat, nik uste dut, zure gustokoa izango dala,
jarri harremanetan haiekin, eta, bueno, pues, eskerrak egin nuela, eta batean olatz agertu zen, eta zian, bueno, zu lasai, bueno, lehenengo eta behin, lo que te está pasando es una puta mierda. Holan esan da, eta nik uste dut hori nire gustokoa izango dela, bai. Bai, ze amorro pixkat emateu, ze esango zenioke minbizia pasa, bera, que luche, que putada, eta pasa, bai, txika, ez dakit, que putada. Eta esan zidan, beitu, bideo llamada bat egingo dugu, eta hor egon ginen, osea, pues, hori esan zidan, beitu, spoiler guztiak egingo zut, eta ni, flipetan nengoen, en plan de, ke? Zer niri gertatuko zait hori, osea, jo, ez dakit, pues, gauza pilo bat, eta izan da, niretzat izan zen, onena. Osea, onena. Zuentzako neskak? Jo, niretzat ere deskubrimentu bat izan zen, ez? Eta lehen aipatu dugun tribu hori eta hola ez, etxekoekin edo hurbilekoekin sortzen da hor zure tribua, eta hor zaude ongi sentitzen zara, eta hola, baina inurriekin ere, jo, ez da gauza bera hitz egitea, minbizia pasadun, ez, edo pasatzen ari den norbaitekin, edo pasaztuna, edo, eta zakiturrutiago nengon fisikoki, baina, jo, nik flipatzen nun, egun askotan, esaten nun, baina zer ustia da hau, osea, zer da hau, ez, WhatsAppean, eta jendeak norara entzuten zuen, eta mundu bat irekizitzaidan, leio handi bat irekizitzaidan, niretzatele. Pixka lokiz gaude bakizu hori, osea. Nerea gainazuk ezagutu gintuzun, minbizia etzen eukanean? Bai. Saio batean, aginan izan zen bertso saioan, egon nintzen. Bueno, nik Elenita eta Sandra betidan txikitatik ezagutzea eta, bueno, saio hortara junitzen, eta handikan, demoro gutxira torri zitzaidan diagnostikoa. Momentu, benetan, zaitungo batu nintzen inurri kidetaz, bazirudien ezagit, bertso saioan egon eta orain neri zapa, ez, tokatzen zitzaidala, baina, bueno, ez dut nik sinisten, esan egitena da, pentsatu nun, sorte handia izan nuela, sorte handia nuela, eta gaina, histori guzti hau, bentaja batekin hasten nula sentitu nun, ez? Zehola ja elkarte bat sortuta, esperientzia pasatako emakumeak hor zinatela, eta, pentsatu nun, hor daukat, lagunduko didate, informatuko didate, babesa emango didate, eta, alaxe, diagnostikoa eman da gutxira jarri nintzen harremanetan zuekin, Sandra eta Elenakin beti hitz egin dut, baina niretzako oso garrantzitsua izan da, eta gaina, ikuspegi horretatik, ez? Ni saioan egon itzanean, saioa oso gogorra intzitzaidan, eta orduan enukan, mi bizirik, oso gogorra intzitzaidan, baina ikusi zuen pertsona batzuk garbi hitz egiten dezutenak, gaina emakumearen ikuspegitik, feminismotik, eta emozioak, sentimentuak azalderatzen dituzue, maigaina jartzen dituzue arazoak, eta netzako, hau tokatu zait, baina, badaukator elkarte bat, eta jende bat, lagunduko nauna, ez? Bai, pixkat laguntze eta saretze hortan, nik sorte handia izan nun, Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastarotan, Iker Badiolak koordinatuta, ikastaro bat izan zen todo lo que usted quiso saber sobre cáncer y nunca supo a quién preguntar. Eta, asko azpimarratu dugu tribua eta horren garrantzia, eta ikastaro hortan liluratuta atera nintzen, nere zelula, minbizi zelula horiek ere gai dialako beraien tribu txikia eratzeko neurri baten. Eta hainbeste beldur ematen diten hori beste begirada batekin begiratzea ere ikasi nulako. Eta hortan asko lagundu zian nere eskubita daukaten gorkak. Orduan, tribuaren garrantzia egia azpimarratzen behin eta berriro, kontatuko zeniguke pixkat zure ikerketaren nundik norakoa edo mikroambiente tumoral hori zer dan eta hori ulertzen lagunduko zeniguke pixkat? Bai, pentsatu ezazue minbiziari buruzko
ikerketak ja mendetapiku luzea daukala benetan, mikroskopioekin hasi zirenetik eta zer dan masa hori, ez da? Masa tumoral hori, makroskopikoki, begi bistaz ikusi daiteken masa hori, zer dan ulertzen hasi ziren, gero hori mikroskopia bitartez, zelula horiek eta begiratzen hasi zirenean, ez da? Ze gertatu da, zelula horien, masa horren protagonista nagusiak izan dira tumore zelulak deitzen dienak. Azkenean, gure eunak eta gure organoak, euren funtzionamendu normala daukate, nolabait esateko arkitektura bat daukate, eta hori ez da, askorik aldatzen, hasi garenen momentu horretatik abiatuta, eta gibelak bere funtzio egiten du, giltzurrunak berea, eta bar, ez da. Eta hori horrela, bapatean, organo edo egun horretako zelula talde bat azten dapur bat egiten errebelde antzeko bat, ez da? Rebeldeak dira. Eta zelula tumorala horiek edo tumore zelula horiek benetan pentsatu izan da diela protagonista nagusiak eta bakarrak. Hori izan da lehenengo. Eta orduan, ikerketak hortik iraundu, mende oso bat. Eta hortik pasatuta, hasi zian esaten, baina hemen ez dago bakarrik tumore zelulak, hemen beste zer gehiago ere badago, ez da? Mikroskopioz ikusten hasten gara, baina gero beste teknika batzuekin ere ikusten gaude, eta hemen badaude babes zelulak, gure sistema immunitarioa, gure infekzioen handi babestu behar gaituen sistema immunitarioa hor dago, beraz, horrek zer egiten du hor. Hor badaude tumorea bera odolestatzen duten odolodiak, ez da? Eta odolodietan, zelulak daude, odolodie horietako zelulak, eta zer gehiago, hor daude beste batzuk, igeltzero batzuk dienak, gero, igual, itxegin dugu, hauetaz, eta hori da bat gehiago nire arloa, eta hori ere hor badago, eta orduan, ikertzaile asko hasi zian, fokoa tumore zelulatik abiatuta nolabait zabaltzen, panoramika bat egiten, eta esan zuten, honek inguruan tribu bat dauka. Eta gu pentsatzen genuena, zelula hauek normalak izango dira, eta normalki egin beharko dute beruen lana, ze eurak ez dira aldatu tumore zelula bezala, printzipioz, esan pentsatzen askorik egin guztenik, eta gero ikusi izan, baietz, nola, gauza gertatzen dan, tumore zelulak, azten dira nolabait hipnotizatzaile bezala, azten dira inguruko zelula hauek, babes zelulak, igeltzeruak, odol zelulak, euren bere ganatzen nolabait zateko eta euren kausarako egiten. Eta horrek esan nahi du, dana osotasunean behiratu behar dugula. Horregatik gaur egunean tumore batetaz hitz egiten denean, ekosistema batetaz hitz egiten da. Benetan hor dago protagonistak, tumore zelulak dira, hauek akatu behar ditugu, baina ingurukoak ere zer ikusia daukate honetan, eta hoiekin ere elkarrizketatxo bat izan beharko dugu danarekin bukatzeko. Zelula horiek tribu baldin badia, minbizi zelula horrek ezin du asko iraun igual tribu guzti hori inguruan aktibo bere lanean izan gabe? Ez, horrela da. Eta begirada zabalago honek, zertan eragin dezake bai antzemate goiztiarren eta minbizian tratamentuan? Bitu, jarriko izut, adibide bat, gaur egun dauden terapia hurbilenak edo ezagutzeko, ez da? Gaur egun entzun duzue igual, immunoterapia hitz egiten, ez da? Zuetako norbaitek jasotzen du immunoterapia? Ez dut uste. Momentuz ez. Baina immunoterapia hito bat izan da, benetan, marka handi bat izan da, duela 4 urte Nobel saria jaso zuten hau aurkitu zutenak, eta zer ikusi zuten benetan oinarrizko ikerketan zer ikusi zuten. Zelula tumoralak edo tumore zelulak egiten duena da, normalean gure babes zelulek, gure sistema immuneak babestu egiten gaitu. Tumore zelulak bilakatu litezken zelula arraroen gandik. Arrotz dala ikusten dute, da dute hau, akatu egin behar dugu. Edo disparoa, edo jan, edo, vigilantzia batago, zainketa batago. Baina, batzutan, tumore zelula horiek eskuratzen dute gaitasun bat, eta segit nutelako maskara antzeko bat jartzen dute. Mozorrotu egiten dira. Eta gure babes zelulek esaten dute, hau besteak bezala normala da. Eta orduan, hasten usten diote. Immunoterapiak zer egin du? Maskara hori, kendu. Mozorro hori, kendu.
eta barriro gure babes zelulek esate, hau arrotza da, hau ez da normala, eta orduen horren kontra joko dut. Hori da gaur egun terapian izan dan aurrera pausu handienetariko bat, eta gainera immunoterapiaren aroan sartu gara. Nola lagundu tribu horretako babes zelulei euren aurretiko funtzioa egiten, gogoratzen. Aizu, hau zan zuen funtzioa. Tumore zelula bat agertzen bada, edo nolako zelula raro bat agertzen bada, hori akatu. Bai? Eta hori da, mikroingurua ezagutzea. Hortik, beraz, adibide, gaur egun erabiltzen dian tratamenduak hainbat minbizitan, hainbat minbizitan. Gehiago, diagnostiko goiztiarra esan diazu, bitu, guk, ez dakit igual luzatuko nahi zen, baina bueno, bitu, non gauden, ez da? Ikusten duzu nola dauzkagun hemen zutabe batzuk, eta hor sabaia, eta hemen zorua, ez da? Hori da, pentsatu ezazue, organo bat garela, gu garela horretako zelulak, giltzurrun zelulak, horren funtzioa betetzeko, baina guk soporte bat behar dugu, euskarroi bat behar dugu. Hemen dokagu, zutabeak, zutabeiotetik igual odolodiak eta joan daitezke, eta bar, eta holako bat. Eta bapatean gu hasten gara rebelde bihurtzen. Eta hemen gaude bost, eta bilakatzen gara. Barkatu errebeldea gara, Bilakatzen gara 15, da esponentzialki hasten gara, garo, hemen, tokia egin behar da, ez da? Tokia egin behar da. Horma hori bota egin beharko da. Eta beste hau baita ere, edo zorua, edo tal, ez da? Hasten gaude. Bueno, badaude zelula batzuk gure organoetan, funtzio normala dela zauri bat dagoenean, apurtzen bada horma bat, igeltzero batzuk dute, fibrolastoak ditzen dira. Eta hoi egitutena da, horma hori konpondu. Hori da, zauria sendatzea, ez da? Edo asko jota horbantxo bat gelditzea. Minbizi bat dagoenean, tokia egin behar denez, hormak bota egin behar dira. Tumore zelulak, lehen esan dizuan bezala, hipnosi bitartez, fibrolastoa bere ganatu, euren ganatu egiten dute. Da esaten diote, orain, botako dituzu hormak eta barriak egin dituzu neu hasten noan einean. Ulertzen duzu, Eta orduan, nolabai konplize bilakatzen dira, ez da, fibrolasto edo igiltzero horiek. Esan zian nirekin elkarlanean dagoen anatomopatologo batek, ospitaletan, diagnostikoak, tumoreari izenak eta bizenak jartzen dizkion espezialista batek esan zian. Zu, hemen baitugu guk, behiatzen dugu mikroskopioarekin eta bar, eta eskaragai jakiteko, hemen daukaguna dan minbizia ala da aurretiko forma onbera bat, benignoa. Ez dakigu diagnostikoa ondo egiten. Ze, mikroskopioekin begiratuta oso antzekoak dira, eskara kapaz. Da esan genuen, baina ze zaude begiratzen, morfologikoki. Ari gara begiratzen, tumore zelulak. Guazen begiratzen, tribua. Guazen begiratzera tribua. Esan genion, ze bakizu zer? Hipnosia egin eta gero, igeltzero hori, batean, uleak horrela jartzen zaizkio. Minionan metafora. Minionekin egin nuen, horrela jartzen zaizkio ulea horiek, eta guk ule horiek detektatzeko erraminta daukagu. Guazen begiratzera. Eta begiratzen hasi gara, eta ara nola. Zelula horiek gaizkituta daudenean, ingurua ikusteko gai gara. Zelula horiek oraindik gaizkituta ez daudenean, ingurua ez da eraldatzen. Beraz, badaukat, diferentzia hori. Mikroskopiorekin berez morfologian ikuste dezutena, orain gukolako markatzaile batzukin, begiratu ezazu igeltzeroa, fibrolastoa. Orain, abitu, hemen bai, hori minbizi bata. Orduan, zer da, bada, era bat esateko, uste genuen ezela, baina bada, harinago egin dezakegu, egin behar da, ulertzen duzu, oseak egiten duzuna da, azteko minbizia izaten azteko zegoen hori, detektatu behar zen momentuan. Bai, gaztelerazko esaldiak dion bezala orduan, saiazu zeinekin zabiltzan, eta esango dizut norzean, ez da? Hori da. Eta horrek zabaldu dizkigu hainbat aukera, ze pentsatu ezazue, tribua zer dan, zelula asko dira, ez da bakarrik errebelde bihurtu dezula hori, bere ganatu dituen lagun horiek, ez da, edo konplize horiek. Guazen aprobetsatzen, konplize horiek ezagutu ditzagun, nola egin dezakegun konplizeak ez izatea, hori izan daiteke, eta da, erraminta bat sendagaiak topatzeko, baina ez bakarrik hori.
minbiziari izen abizenak jartzeko, eta batzutan abizen 2, 3 jartzen badizkigu hobeto, eta 4 eta 5 jartzen badizkigu asko hobeto. Zergatik, presizioz jakingo dugulako zeren aurka egin behar dugun. 10 abizen, hobeto 10 abizenekin, baldin eta badakigu 10 abizen horiekin hobeto erantzuten duela tratamendu honi, edo hobeto erantzuten diola beste honi. Eman beharrean, tratamendu bat aziegas, nolabait esateko, egingo duguna da, ez. Honek 10 abizen hauek jarraian dauzka, eta badakigu horri erantzungo diola. Ez jozu eman hau. Beste hau emango diogu. Ulertzen duzue? Bai, eta horrela... Ingurua, hori dana da ingurua ezagutuz. Beraz, da, komplexua da, horrek esaten dugu, ze komplexua da nau, baina zenbat aukera ematen dizkigun, tratamendu berriak sortzeko, eta diagnostiko bide berriak sortzeko, tumoreak sailkatzeko, da nola bitzateko esponentzialki hasi da. Hartzen duzu 20. mendea, protagonista nagusia tumore zelula. Hartzen duzu 21. mendea, tribua, ere, protagonista eta garrantzitsua. Guri asko gustatzen zaigu metaforak eraikitzea mikrotik, igual, arlo pertsonal eta sozialea. Ez alda nire zelula tumorala, nire lagun motibadana bezala, ez dula etxeagun nahi garitoak isten zaizkionean bidaiatzea gustatzen zaiola, nerekin hitz egiten dula eta aldunduta sentitzen naizela lehen gai esnitzana iteko. Bai, gertatzen dana da, karo. Eta lagun hori espakazu zuzea. Bai. A ber, argi dago errebelde hori badala errebeldea eta bidaiatzeko gogoa daukala eta gainera hori da gure erronketariko bat. Ez da, egin dezagun, a ber, Vale, errebelde bihurtu zara ez da, baina ez dizut utziko nik bidaiatzen. Eta bidaiatu baduzu, ez dizut utziko bidaiatu duzun toki horretara hor hasten. Gainera badakizu zer? Karo, zuk zure erramintat euskazu, eta heltzen zara toki batera, eta hor hipnosia bitartez hasten zara hor ere zeure tribu berria sortzen, ez da? Baina eske orain, tribu berri hori ni ezagutzen ari naiz. Eta tribu berri horrek bakoitzak bere markatxoak dauzka. Eta argitxo batzuk piztuko dira, eta piztuko direnez, harrapatuko zaitut oraindik 3-4 lagun zaretenean. Eta orduan, tak, hor egingo duana da, horren aurka, ez dakit nola esan, tratamendu bat jarriko dut, ze, igual zu eskutuan ibiliko zara hor, baina zure tribuari zarelez hipnotizatzen, argi batzuk piztuko dira. Ikerrekin adibidez, ikerrekin lan bat publikatu genuen, eta benetan oso gauza niri irutu zitzaidan oso polita, ze egiten genuen asan ikusi nola tribu horretan 3 protagonistas, 3 zelula mota ezberdin zeuden, tumore zelulas aparte, gibeleko metastasietan zan, eta ikusi genuen nola 3 pizten zitzaien argi berbera. Horrek esan nahi du, gen eta proteina berbera, 3 tribuko zelula horiei. Ez minbizi zelulari, tribukoei. Karo, esaten genuen, 3 batera agertzen direnean, metastasi hori askar joango dela esaten zigun. Daukagu sensore bat, eta lortzen badugu, argi horiek ondo ikustea, gibel horretan, sasoiz harrapatzeko, hortik, radioterapia bitartez, gaur egun radioterapian dago, sekulako aurrera pauso egiten ari da, ari dira tribua begiratzen, igeltzeroak begiratzen ari dira adibidez, eta zaten dute, zurekideak ere, zurekidekin konversazio bat izango dut, eta ez dizute aurrerantzean lagunduko zeuk aurrera egiten. Bai, baina ondorioak oso gogorrak dira, Bai. Zu esaten duzuna da, oso berrazkoa da, nik uste dut azkenean gure tratamenduak dire, tratamenduak onak izango dire, baina ondorioak ondino dira super gogorra. Agresiboak dira. Nik beti esaten dut, en plan de, la frase esta de espero el remedio que la enfermedad, paziente onkologiko batek asmatu zuen ziur. Da, tela. Efektu sekundario asko. Pilo bat. Asko. Bai. Baina, inotzuet, nik igual ikusten dudalako zenbat, nolabait, ez dakit, etorkizunera da noski, eta baina zenbat bide zabaltzen diren, eta ez naiz kapaz danak dira hainbat eta hainbat bide. Dana da ekosistema ikusten ari garelako. Egon gara orain arte begiratzen, oian horretan edo, justo gehien diren zuaitzak, ez da?
baina hor badaude beste sasi arbola batzuk, beste tal, beste flora bat, beste fauna bat, eta karo, beste inguru hori ezagutzen goaz, eta horrek parte hartzen du oian horren zabaltzean. Bai. Hortik abiatuta. Paradigma aldaketan guk presa daukagu, ze, klaro, gu gaude hor. Gaur egun ikerketan, ze erronka, zertan indartu beharko litzatekein ikerketa? Asko hitz egin dugu aurreko ataletan finantziazioari buruz, Bai. Eta bar. Galdetzen zaigunean, lehenengo eta behin beti erantzuten dugu hori, ezta? Bultzatu egin behar da, finantziatuz. Eta bueno, nik uste dut egin behar dela finantziatu, bultzatu behar dira taldean hitzak, zenbat eta espezialidade eta gehiago parte hartu hobeto, oinarrizko ikerketa klinikoa, unibertsitateetako edo ikerketa institututako laborategietako ikertzaileak gehi ospitaletako, zerbitzu ezberdinetako mediku, zain, eske segun zertan, psikologo, fisioterapeuta, osea, taldean hitzak izan behar da eta hori bultzatu behar da. Barkatu Gorka, zuek sentsazioa izan dezute olako taldean hitzik izan dela zuen atzetik? Zuen ibilbidean? Egia esatetorri garen, eskak? Ez. Argi, oso argi. Urkullu jauna, Sagardu Anderea, Pedro Sánchez, si me está escuchando. Venga, jarraitu. Bai, orduan, ikerketaren ikuspuntutik hori da bultzatu behar da, eta hori askotan erantzuten dugu, baina bitu nik gauza bat egingo nuke eta esango nuke, badago zati bat, benetan asko, behintzat nik hau nire ikuspuntu da, eta beste askorekin partekatu dut. Burokraziak ito egiten gaitu. Eta gaixoak hil, baita. Bai. Baina eske ez da posible nik ikertu ahal izateko nire lanaldiaren, urte oso bat hartzen badugu, lanaldiaren herena paperak egiten edo konbokatoriak egiten eta gero informeak egiten eta besteak eta hainbat gauza dianak nire ustez, behintzat edo nire ustean, zentzugabekoak, hori agilizatu egin behar da. Hori azkenean denbora da, benetan egin beharko genukena egiteko da ikertu eta gauzak aurrera atera. Eta gero beste gauza batago, eta horre beste entrevista batean edo elkarrizketa batean ere komentatu nuen, eta da nola bultzatu ezakegun guk unibertsitatean egiten dugulan eta ikertzaileok, guk unibertsitatean badakigu, guk ikerketa egin behar dugula eta irakasle eta ikertzaileak gara, eta erdi-erdizka irakasleana eta ikertzailean egin behar dugu. Hospitaletan, edo eta osasun zentruetan, eta asistentziala da, ezta? Pazientekin egon behar dira eta gauzasko ikasi behar dira eta egin behar dira gero diagnostikonak eta tratamenduenak egiteko. Baina ikerketaren kultura sartzeko hor ere bultzatu egin behar da. Zer bultzatu behar da? Bueno, adibide bat. Nik orain dauzkat formatzen anatomopatologo bi, onkologo bat, zirujau bat, hauek dira euren tesi doktorala egiten. Hoiek eria tesi doktorala egiten, jakin min bat daukatelako, baina benetan tesi horrek balio duena euren oposaketa batean, plaza bate apur bat finkatzeko, edo esan dan loaitzeko egonkortasun bat bateko, ia ez du balio. Eman diezetela errekonozimendua, ez da? Ikertzen duen kliniko horri errekonozimendua eman behar zaio, eta hori ez da zaila egiten da, puntuak eta egiteko momentuan errekonozimendu hori eman. Denbora alba da eman, badakigu lehenengoa asistentziala, lehenengo helburua asistentziala dela, baina ikerketa egiten duten, uneko zatitxo horri bultzatu ieso dugu, eta denbora eman behar diogu, denbora errekonozitua. Gainera, holako gauzak asko lagunduko lukete, ikerketaren kultura bera ere ospitale mailan sartzen. Eta, bueno, osotasunean, sentsazioa da Euskal Herrian badagola ikaragarrizko talentua, ez da? Eta horri txispak atera beharko genizkiola. Eta nik unibertsitatean ikusten dut ikasleak, ikasleetan euren azkenengo urteak bukatzen ari direnean gradua mailako lana egiten dute, eta niretzako gradua mailanako lanan aurkezpena denean, edo masterren bukaerako lanan aurkezpenan momentuan, hor benetan zoriondo egiten ez, postu egiten naize, pertsona batzutan ikusten dut benetan dizdira hori. Pertsona honek hau egin du kuriosidade batekin, eta saiatzen gara esaten, jarraitu ezazu zure aktibitate profesionalean
grina honekin, ez da, jakiteko edo galderak egiteko grina honekin, ze galdera horiek gainera, ez dut esan lehen, baina oinarrizko ikerketan ari garenok, edo ikerketa translazionala ditzen den ikerketan ari garenok, galderak guk egin ditzakegu, baina galdera asko etorri behar dira zerbitzuetatik, ospitaletako espezialitateetatik. Asko, onkologia, anatomia patologikoa, radiologiatik, asko daude, zirujautetik, eurak ere galderak egin behar dizkigute. Nik adibidez, lehen esan dizuet, nirekin elkarlanean dagoen anatomopatologoak hori izan zidan. Nik hemen diagnostiko egiteko momentuan, ez naiz kapaz ondo, hau beste honen gandik bereizteko. Gorka, hau behar dugu, hau bereizteko zer. Berak planteatu zidan, zer behar zuten. Da esan genuen, begozen eametiko, baina galdera hori berak sortu zuen. Galderak egiteko behar da, grina, behar da, galderak egiteko izaera hori, eta ez bakarrik hori, nolabait saritu egin behar dugu hori, ez da persona horri eman behar zaio tokia, ze galderak egiten baitu, erantzuteko goa izango dut, azkenean ikerketa hori da. Importantea da, ez da, egin ez dian galderak formulatzeko aukera izatea. Bai, eta holako batzen garenean dana disiplina askotako personak edo, eta, kasu honetan ni orain ari naiz ezagutzen baita ere, ez dakit nola esan, zer dan disiplina askotako personekin lan egitean, konturatzen zara, zelan nolako brainstormingak eta eginez, eta zelan sortzen dian galdera batzuk, eta ostras, nik, hau, ez nuke gogoan euki, ez nuke gogoan eukiko, zurekin... Gure arteko spoiler txiki horiek eta gure arteko komunikazioak izaten dian bezala ez da? Bai. Bueno, gaixo onkologikoarekin komunikazioa. Niretzako hau da oso lerro fin batean moitu berdan zerbait, ze gu oso egoera zaurgarrien gaude, oso aldakor gaude, askotan sentimentu asko transitatzen ditugu aldi berean batzutan, parre eta negar aldi berean eitea guztiz normala da, adibidez, edo triste eta asar egotea, edo dana dalakoa. Eta askotan gu geure buruarekin, kanpokoekin eta kanpoko gurekin ez dakitela oso ondo nola asmatu. Nola bizi izan dezute zuek zeuen buruarekin komunikazioa prozesu hontan? Bueno, ni adibidez denetarik jaso dut. Adibidez, pues, hori, moztu nuenean hilea, goratzen dut, alabagaz joan nintzen eskolara, eta beste aita batek hurbildu zen, eta esan zidan, Marta, vaya rollazo que tienes con el corte de pelo, hori, ez da, zelan holan. Eta nire esan nuen, baitu kepa, minbizia dekot. Osa, gizajoa, claro, beiti nik uste igual, segundo txortan, bota zeniola eta ez dakit nola esan. Bueno, pues, yo que sé, farregit nun, izan zonen en plan, ni pentsatu nuen, berari fijo gertatuko zaiola. Porque betik geunden hor zirikatzen bata besteari eta baina benetan. Ez dakizu zein zen, bere, claro, erpegi garatzen zen, guztiz aldatuta, zer dinozu, benetan? Marta, sentitzen dut, benetan. Benetan sentitzen dut. A ber, kepa, lasai, zelan jakingo dozu, hori zinezkoa da. Benetan zetzartu, gizajoa geratu zen, lurjota, baina, bueno, denetari. Bai, hortarako aurreko atal batean atera zan zeintzan trukoa, eta da 5 segundutako kontua. Norbaiten itxura fisikoan ingurukoa aldatu badaiteke 5 segundutan, komentatu daiteke, ala nola, letxuga puxketa badakazu hortzian. Vale. Praketa irikita dakazu. Vale. Baina beste guztiak 5 segundutan konpondu ezin dianak, bazpa ere, hobe da ez komentatzia. Niri adibidez, lengua, eren egun edo alaba txikienarekin hitz egiten ontaz, etorri behar nintzen, ez dakitzer, eta komunikazioa, ez da, hola, tasa berak esan zian, ama oroitzen zara gaixotu zinenean hasieran, ez, kaletik indua zela eta jendeak etortzen zen gugana, eta, karo, gaina, imaginatu ez, herri txiki bat, semeak pasatu berri, eta, oro, baziren, pertsona batzuk ez ziaten, zin ausartzen ez da aurpegira begiratzen. Eta
Eta orduan esan zian, oitzen zara batzuk nola esaten ziguten, bueno, lasai, pasako da, ez dakitzer, prozesu bat da, eta, baina beraiei gertatzen bali mazai ikusiko dute, ea pasako den edo ez? Haibez, eta egiten dute borondate honez, ez? Baina pasako da, edo ez. Edo ze askar pasatu da, ja? Bai. Jode, ja. Eta batez ere, konstiente zaila esaten zuen, bai, pasako da, edo ez da pasako, ze batzutan ez da pasatzen, eta mundu hontan sartzen zainean ikusten duzen guruan, ez da pasatzen batzutan. Orduan, behar da, nik ulertzen dut ere, jendeak esaten dula borondate honez, eta baina azkenean, Baina hemen pedagogia iteko gaude baita, orduan minbizi zelulak hipnotizatzen ditun bezala besteak, ez gaituzu hipnotizatuko hori esan da, ez diozun minbizia du norbaiti esango, venga, animot, eta ez gea animatuko benetan. Ez gea animatuko. Eta ze guapa zauden, da lehenko gune lagun batire esan ez, du dela guapa nahi, joder, ongi egon nahi dut. Bueno, hori bantxe esan dio nik behai, Eta nik ere esan izan dute, baina egia da, hori ez, bai, guapa nagola, bai. Baina nik ez dut aukeratu. Hori da, eta hori, bueno, bai, hobe da guapa gotea etxusia baina zer, baina nik ongi egon nahi dut, ez dut guapa, berdin zaitu ere, guapa gotea edo ez. Eta nik ere esan izan dut, zer modu zaude, ja, ere, zenbatetan erantzun behar izaten dugun horri ez, eta zuen tribuan aldundu zaituzte lehen gai etzinaten gauzak egiteko, edo zuek ingurua aldundu dezute gai etzan gauzak egiteko? Bueno, denetarik nik uste dut zure ikuspuntua aldatzen da, ez? Eta dibidez, pues, lehen agian ez nintzen ausartzen gauza batzuk egiteko, eta hoin esaten dut, zegatik, ez? Segalduko dut? Eta egiten dut. Hori egia da. Beldur horri nik uste dut azkenean galtzen dozu, ez? Bezaten dozu, segatik ez. Bai, relatibizatzen ikastuzu. Egia da. Bai. Nei komunikazioaren gaiakin nire asko kostatzen nahi zait komunikatzea seme-alabekin. 16 urteko seme badaukat eta 10 urteko neskato bat. Preadolescentzian dago, erabat, baitare. Launtza izut sentimentuan. Eta, egia da, norbea ere bere buruakin, nik neko lan badaukat, nire burua ulertzen, askotan, eta beraiekin, eta bikotearekin bai, noski, bikotearekin ere zaila da, oso zaila da, ze, gaude, olatzek esan du bezala, oso egoera zaurgarrian, gora berak ditugu, eta gainera, nire kasuan, ez dute ikusi ama inoiz gaizki, beti egon naiz ondo, nik ez dut fisikoa aldatu, eta orduan, ez dakit, batzutan ez dian konstienteak, eta zaila da, pazientzia askoz gutxiago daukat, eta egunerokotasuna, hau pasatzea nerabezak inguruen ukita gogorra da, oso gogorra. Eta komunikazioa landuen behar da, bai, egia da, baina zaila da. Hor nerabeza eta man artean dagoen distantzia hori nik uste eta onditu iten dela ondikan, ez? Egoera hontan. Gaina guk askotan gure neurekin nahiko lan badaukagu, gure parean dagoen horren neurak erabat zilegiak diala, eta erabat normalak, eta guzti hori, baino momentu baten bola pixkatite zaigu baita. Inkomunikatzeko beharra sentitu dezute? Bai. Eta iesiteko beharra askotan. Ni barnera. Ni nago, eta... Bai. Eta hori ere zilegi dela, ez daukagula zertan guztia partekatu, edo ez dagoela momentu perfektu bat partekatzeko, edo igual momentu batean nahi dut partekatu eta hurrengoan ez da? Bakarrik eoteko gogoa, niretzako da, inoiz baina handiagoa. Ni bintzat ala biziet. Ni momentu enten gainera hortan abil sentitzen pila bat, eta bakarrik ari naiz prozesua egiten, ez? Badut laguntza pixkat, baina eta momentu enten sentitzen duena da nik hori behar dudala. Aurrez aurre jarri, pasa dugun guztiarekin, eta pasatzen ari garenarekin, eta milaka gauza daude hor.
komunikazioa, inkomunikazioa, milaka gauza daude. Bueno, ulertzen dugu gizarteak ez dula nahiko gure ekosistema tumoral honen parte izan txarreako eta bai honeako. Orduan, igual, maitasun toki batetik edo lagundu nahiean esaten dian burrada top ranking bat egin dugu, rankinak asko gustatzen zaizkigu Inurrin. Ze guapa zauden. Baten spoilerra india zute ja, neskak? Txika, zeharpei txarra dakasun. Ondo zaude? Baino zu? Ez altzinan bail. Haunei esan ziaten zauzko ambulategin zaineola. Apa. Txika, zenbat argaldu zean? Oskila Mateu zuri beitziak? Zenbat argaldu zean? Oso guapa zaude? Buah, tripako mitxelinak enduko izute eta titipare harra ingo izue. Jo, benetan, titiberri jarriko izkizue. Pena mereziko izu. Holakok. Zuei, hola, ramilete ontatik zerbait esan dizue, halakoik entzun behar izan dezue, esatezula bai atela. Edo, ze ausarta zaren, beitu, ni ez naz ausarta, osea, nik ez dut aukeratu, ez dekot beste irtenbiderik, edo ausarta, edo, osea, egiten dut, edo, ez, baina, ez naz ausarta, edo borroka, jo, ze ondo primeran egiten ari zara, primeran, osea, egiten borroka, dut, aldu dana. Uste tein nuzula spoilerra, ez da nere borroka gogorrena izan zala brokoli gordina jatea. Hori brokoli gordina jaten ikasiet, asko gustatzen zaitu hain humusakin, baina borroka gu juten gea konsultara, juten gea eguneko ospitalea, besoa jartzen dugu edo gorputza jartzen dugu eta konfiantza izan nahi dugu, horrek funtzionatuko dula, baino. Borroka. Hola, beste perlaik soltatu izue, hola... Ez, bueno. Amaitzen juteko, Marta komentatu duen horren arira, gaur grabatzen aigan momentu hontan kaleratu da, ez dakit Olatz Vázquez jarraitze zenuten, argazkilaria eta Instagramen bere prozesua partekatuzun, oso argazki ederrak eta gordinak argitaratze zitun bere gaixotasunan bueltan, eta gaur berak idatzitako testuen aritik eta argazkitatik liburu bat kaleratu da, Minbizia izena duna. Ez digu denborarik eman ale bat eskuratzeko, baino bere esaldi batekin nahi nuke amaitu. No quiero palabras de aliento ni de compasión. No quiero que me llamen guerrera, luchadora o campeona. No quiero lazos que tengan cicatrices, ni sonrisas que oculten lágrimas. No quiero abrazos vacíos de sentido, ni mensajes escritos sin razón. No quiero más valiente, ni más seguro que irá bien. No quiero miradas de condescendencia ni consejos para el camino. No quiero emoticonos con el puño arriba, ni los siempre fuertes, ni la ley no escrita de que si tienes cáncer, tienes que ser positivo. Lo que quiero es más investigación para poder seguir viviendo. Olatz Vázquez. O sea que Olatz Vázquez en esaldi eder honekin, agurtzen dugu Minbizi podcastaren kapitulu hau, tribu eta gaixo onkologikoarekiko komunikazioa lantzen duna, eskerrak gure Inurri Nerea, Maite, Martari, Gorkari, kontrolean dauden nere lankide Miren, Julene eta Xurdinari, hau egiteko xoxeak eman dizkigun Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta Garet Estudiotatik Olatz Merkader. Denok hilko gea eta zer egingo dugu ba. Hil arte, bizi.